Arkaizu hiri idazletzat zinduzkagun, ipuin liburu bat eta eleberri bat argitaratutakoa zara, baina orain beste mota bateko lanarekin zatoz, izan doktorea zaitugu soziologian, eta eremu interesgarria egin zaizu Euskal irakurlegoarena zure lan bat egiteko? Bai, aspalditikan baneukan jakimina. Eta aurretik egin izan ditu ikerketa batzuk, kontsumitzaileen inguruan, bai bertsolaritzari buruz, bai Euskal Hedabidei buruz, eta hola. Eta jakimina baneukan, eta orduan horri bilen itzan pixkat bila, eta hortik etorri da lan hau. Bi eremu guztiz desberdin egiten zaizkizu, bata literatur sorkuntza eta bestea soziologiaren aplikazioa esan dezagun? Pentsatzen dut lotura bat izango dutela. Azkenean neonek ite ditu dalako, baina bat esan nuke nire lanbidea dela, eta bestea ordea literatura da, beste kontua da, ez da nire lanbidea. Hala ere, agian argitu behar genuke, zure lana berez ez dela izan hurbil-hurbileko lan bat, gehiago izan da egin diren lanen begiratu bat, edo lanei emandako begiratu bat, eta hor, arras, zifra eta kopuru desberdinak agertzen dira Euskal irakurlei buruz. Oraindik egin gabeko lana da, beraz, hori bertaraino joan, irakurlearen ganaino joan, eta zenbat garen ezagutze hori, ez da? Bai, hor, ikerketa bat baina gehioina dago kontsumitzaileen inguruan, Euskal literatura irakurtzen dutenen inguruan, eta, azken urtetan India gauza batzuk, baina nik uste falta dela ikerketa bat hori bakarrik landuko duna. Nahi baitu horri buruzko datuak aurki ditzakegu beste ikerketa batzutan, baina ikerketa horiek arduratzen dira gauza askotaz. Eta orduan, Euskal literaturaren irakurle kopuruari buruz eta izaerari buruz jakin nahi dugunean, ez ditugu datu oso zehatzak lortzen. Zergatik, ikerketa horiek ez dialako justu horri buruzkoak, gauza askori buruzkoa dira, orduan hau pixkat ez da bazterrekoa, baina ez da ikerketaren erdigunea. Eta orduan, nire asmoa izan zen, banekin ikerketa horiek bazeudela, eta orduan nahi izan nun ikerketa horiek ahalik eta gehiena jaso, horko informazioa eta gurutzatu. Eta orduan gurutzatzean, nire galbaetik, nire balego eta balitz askotatik pasata gero, kopuru batzutara iritsi. Hala ere, Euskal Editoren elkarteak egindako azterketa batzuetan 40.000-tik gora Euskal irakurle agertzen dira. Eta gero, Atxagak ez daki nun argitaratutako beste artikulu batean 1.700 aipatzen dira. Egundoko aldea dago batetik bestera. Bai, azkenean irakurlea zein dan da zein ez definitzea ez da arbitrarioa da, ez dakit irizpideen araberakoa da. Zein da irakurlea eta zein ez da irakurlea. Eta, karo, hori... Zuk hiru motatan bereizten dituzu, irakurle sutsuak, ohiko irakurle moderatuak eta noizean behinkakoak, ez? Bai, orain dela urte batzuk, 2007an argitaratu genuen ikerketa bat soziologiaren ikuspegitik bertsolaritzari buruzkoa. Eta garai hartan erabili genduen terminologia hori, hiru zale mota edo bereiztu genitun, da orduan, berreskuratu terminologia hori pixkate ordukoa mantentzeagatik eta aldi berean arekin alderatu alizateko. Eta orduan, hiru bereiztu ditut, ez? Sutsuak, erdibideko zerbait eta askoz gutxio izango liakenak edo. Kontua da, zaila dela esatea, haietako bakoitzak, adibidez, sutsuek zenbat irakurtzen dute. Ikerketa batzutan esaten da, 12 liburutik gora urtean. Kontuan hartu behar dugu kopurukin, azkenean nolait manipulatu beharreko kopurua diala. Orduan, ikerketa horiek hartzen ditugunean, norbaitek manipulatu ditu. Eta gero nik kopuru batzuk ateatzen dituenean, neonek manipulatzen ditu, esanek galbai asko pasatzen dituzte. Orduan, gainea kontuan hartu behar dugu ere bai, azkenean, personatek erantzuten duenean, irakurlea da, noez, ozen bat irakurtzen duen, politikoki zuzenaren galbabea ere badagola, eta batzuntzako, Hala ere, Arkaitz, izan gaitezen zintzoak, hemen irakurle jendea ukitzen dugu maiz geuri begira, eta berak jakin nahiko du,
bera zen nolako irakurlea den, orduan nola sailkatuko genuke, irakurle sutsuak zenbat liburu urtean? Ba, nuke, hori falta zaigu, ikerketa horiek falta zaizkigu, esateko zenbat liburu urtean. Ba, 12 liburutik gora bai edo ez, 12 horietatik zenbat dira euskera, zenbat dira erderaz, ez dakigu, hori ez dakigu. Orduan, bueno, ba, tipologia bat sortu nahi izan nun, ba, pixkat idea izateko ba, ze mota dauden ba, sutsuak, ba, gehiago irakurriko lukete, beste gutxio eta besteak askoz gutxio edo oso noizpenka. Baina zen badan zehazki hori ez dakigu. Eta baina ezin dugu esan esate baterako noizbehinkako irakurlea zein den, zer da urtean liburu bat irakurtzen duena edo bost edo zer? Ba, bueno, ikerketa batzuk hori esateko borondatea daukate, hori argitzeko borondatea. Nire ikuspegitik ez daukagu emaitza sendorik hori esan alizateko. Kezkatuta duzen dauzu. Beste gauza bat eta orain arte atera ez dena diglosiaren faktorea edo beste hizkuntzen presentzia, ez da, frantsesa eta espainolarena, bereziki inglesa gazteengan ere. Horiek nola eragiten diote? Euskaraz irakurtzen duenak beste hizkuntzetan ere irakurtzen du, bada daturik, ez? Bai, adibidez horri buruzko datuak badauzkagu, eta bueno, oso interesgarria dira, nire ustez oso esanguratsua dira. Bueno, azkenean, euskal literaturak zenbat irakurle ditun jakiteko, noski, hizkuntza gaitasuna oinarrizkoa da. Orduan, hori da bat, baina ez da nahikoa. Ze hizkuntza gaitasuna balitz neurria ematen digun irizpidea, euskal literaturak askoz irakurle gehiago izango lituzke, baina ez dauzka. Zeratik, ikusten dugu datutan, elebidunek irakurtzen dutela askoz gehiago. Beste hizkuntzetan, euskeraz baino, hau da, badia elebidun batzuk, ohitura dutenak irakurtzeko, baina ez dutenak euskeraz bat ere irakurtzen. Eta hor dago kopuruak ulertzeko gakotako bat. Bueno, zenbat gara orduan? Badakizu zenbat garen? Ez dakit, baina nire irizpide guzti horien ondoren, atea zaizkidan emaitzak, badia, nolaiteko nukleo sendo bat egongo litzakeela irakurle sutsuena edo, eta izango lirake 15.000, 20.000 inguru. Gero egongo litzake beste talde bat, gutxio irakurriko lukena, eta izan daitezke 40.000 inguru. Eta horiez gain, egongo lirake beste batzuk, baina aurrekoak sartuta talde hontan, nola aurrekoak? Bai, 15.000, 20.000 horiek, gehi 40.000 horiek sartuta, eta hirugarren talde hau da, nire zalantza handia sortzen dizkit, baina izan daitezke 100.000, 150.000, agian, nola baiteko, ez dakit esan, irakurlea dian, o noizbait zerbait irakurri duten, o nola baiteko harremanen bat baukaten euskal literatura irakurtzearekin. Gai direla irakurtzeko, ez? Izango litzake. Bai, hori seguro, bai. Hala ere, beste ondorio batzuk ere atera dituzu. Irakurleri gehi multzo handiena Gipuzkoarra dela, emakumea dela, ze adinetakoa dela. Bai, berriro esan behar dut. Hor, ondorio batzuk atea ditut, baina ondorio gehienak ez dira oso sendoak. Sendoa da dan bakarra, benetan sendoa eta garbia dana da, herrialdekako banaketarena. Hor garbi dago, irakurle kopuru handiena Gipuzkoan daola eta gero Bizkaian. Eta beste guztietan askoz gutxio, baina hori normala da, azkenean hizkuntzaren gaitasunaren banaketaren araberakoa dalako. Eta gero beste irizpideak, emakumezkoa dan, gizonezkoa dan, adina, ikasketak. Esanguratsua da, ikasketai buruz ezin dela bat ere ondorioek atea. Ze berez, beste ikerketetan, beste herrialdeetan nabarmena da, ikasketa maila handitu ala, irakurle tarte hortan daun irakurle kopurua handigoa dela. Gure kasuan hori suposa dezakegu, igual bai, baina ez daukagu daturik hori esateko. Emakumezko eta gizonezkoi dagokionez, nik susmoa dut emakumezkoen kopurua handiagoa dela. Eta datu batzuk hori esaten digute. Baina zehatzea juten geanean, ikustea juten geanean euskeraz, fikzioa aixialdean irakurtzen dutenen kopurua ez daukagu datu zehatzik, baina datuek joera hori dute, beraz, esan genezake seguraski emakumezkoen kopurua handiagoa dela. Eta adinari dagokionez, baztertzen baditugu
behartutako irakurketak, seguraski kopuru handienak 25, 50 piko urte artean izango ditugu, irakurle kopuru handienak. Uste dut ari zarela dirua eskatzen zeuk egiteko falta den ikerketa hori. Egia esan, nik ja bide hori baztertu dut, hainbeste kontu batzutan nabil ikerketari dagokionez, beraz, nahi honuke beste norbait egitea. Izugarrizko beharra ikusten da, ez? Ez dago azterketa nola baloratzen dituzu. Zure ustez, datu horiek edo zuk dituzun datu horiek onak dira, zer erakusten digute, nola gaude osasunez? Bueno, aurretik ikerketatzuk ina daude eta ezin dira gutxietsi, ze datu interesantea dauzkate, baina adibidez, ez dakit, editoren elkarteak egiten zuna, ja ez dute egiten. Eta, hor galdu dugu erreferentzi bat. Orduan nik uste dut hori berreskuratu beharra daola, eta gaina interesantea da, azkenean erizpidetan oinarritzen dira ikerketa hauek, ez dira emaitza sendoak, baina interesantea daukitzea denboran segida bat, emaitzen segida bat, ikusteko zein dan egoera. Eta adibidez hori produkzioarekin badaukagu. Urtero badakigu gutxi gora bera nola daun kontua. Baina kontsumitzaileekin ez dakigu. Eta nik uste dut gainera ez dela bakarrekan kopurutan zentratu behar, ze hori oso interesgarria da, baina kualitatiboan ere zentratu behar. Adibidez, irakurle taldeekin, irakurle klubekin gertatzen nahi dena, hori aztertu beharrekoa da. Oso fenomeno interesgarria da, nik uste dut landu beharreko zerbait dela eta ondo mimatu beharreko zerbait, eta hori ikertzea ondo dator, gero horrekin zer egin jakin ahal izateko. Eta nik uste behar bat badagoela. Bueno, Arkaitz, amaitzeko. 40.000-ren bat irakurle, normal, euskal literatura jarraitzen dutenak, gehienak horietatik gipuzkoarrak, horietatik seguru asko gehienak emakumezkoak, eta horietatik adinean 25 eta 50 urte bitartekoak. Horiek gaurko ondorioak? Bai, joera orokor bezala bai. Bueno, eskerrik asko, eta ia bat ematek egiten duen behingoz lan hori. Eskerrik asko gurekin. Eskerrik asko zuei.